Egingo dut galdera erantzun beste galdera batekin, edo hori izango da abia puntua, eta da, nolako zaintza eta nolako heziketa ari gatzaizkio gure buruari ematen. Ze gauza bera da. Gure burua ongi tratatzen ari gara, hemen, gure, esango nuke, ez. Hain zuzen ere, oso menpekotasun handia bizi garelako, besteen behar handiegian, eta hori da transmititzen ari garena aurrei. Ez dut uste gaur egun, hemen oso modu askean bizi garenik, eta beraz ez dut uste aurrek ere bizitza askea dutenik. Ze gainera, aurrei pasatzen zaie gauza bat, heldu bati ez zaiona hainbeste pasatzen edo ez behintzat hain nabarmenki. Aur bat, lehenago ere esan dut, salduta dago. Aurrak hainbeste beharra du gurea, ezin duela gure kontra egin. Eta hain dira manejagarriak eta hain dira plastikoak, hain dira bigunak modelatuak izateko, egiten aldugula, beraiekin nahi duguna, ze ezin dute guregandik alde egin. Helduen arteko harremanetan, nik baldin badut harreman bat, non sentitzen dudan besteak manipulatu nahi nahuela, eta saiatzen ari dela nerekin egiten, gauza, ohartzen baldin banaiz, beti, abia puntua beti da kontzientzia, ikustea, hau ez dut nahi niretzat, eta zein dezaket, nik alde egiten aldut. Noski, ulertu behar dugu, lehenago ere aipatu dugun, dependentzia afektibo hori badugula, eta beraz ez garela, neurri batean, heldu bati suposatu beharko litzaiokeen heldutasunik ez dugula. Eta beraz, askotan hori identifikatuta ere, hor segitzen dugu. Baina aur batek identifikatuko balu ere zaila luke, ze gure oso mendeko da. Orduan, hori, klaro, ze pasatzen da, oso barneratua dugu eredu direktiboa, oso barneratuak ditugu harreman asimetrikoak, oso barneratua dugu harremanetan beti dagoela bat gidatzen duena, bestea manipulatua dena, hori oso barneratua dugu ze dago gure heziketaren muinean, eta hor hurbilegi dugu aurrekiko boterekeria hori, ze oso erresa da. Oso erresa da, ikasleekiko, seme-alabekiko, horrekiko, erresa da. Oso manipulagarria dira eta oso manejagarria dira. Zentzu horretan, kontzientziaz baldin baduzu horrena, ezin duzu desaktibatu, eta beraz hori ari gara, etengabe zabaltzen, etengabe edatzen hurrengo belaunaldietara. Aurrak ez dira ongi. Gure draman, nolabait ez heldu bezala sentitzen gara ez garela ongi, edo agitula gabeziak, utxuneak, ohartzen dena. Bestatzuk ez dira ohartzen, baina eta pasatzen zaigu batzutan idealizatzen dugula, aurra nintzela behintzat, gauzak ez dakit. Baina aurrek badituzte beste arazo batzuk, eta aurrak ez daude ere ongi. Noski, ez direlako bermatzen beren oinarrizko eskubideak. Hau da, heldu direktibo bat duen aurrak, ukatuak ditu, maila batean edo bestean, bere oinarrizko eskubideak. Ze heldu direktibo batek egin nahi duen aur batekin da, bere modeloaren arabera modelatu. Eta hori da gure izatearen kontrako lehen erasoa. Ez da ikusten, ze gainera iruditzen zaigu beren hobe beharrez ari garela. Oso importantea da ikustea aurra, bai, oso ezgai, oso mendeko, baina gai da esparru bat behintzat berak kudeatzeko, eta berea da bizitza. Hori ez baldin badugu zaintzen, ari gara erortzen, erabateko direktibismoan, eta hori ez da ona, inorentzat. Gu biziko bagina, eta bizi gara, baina hartzen garenean, bizitzen baldin bagara, erabat menpeko beste batena egiten duena gurekin nahi duguna, hori ez da ona. Ikusten baldin baduzu ez da ona. Hori egiten du aurrekin nolabait. Kamuflatua dago, ze garai batean behintzat heziketa direktiboak hartzen zuen tonu bat oso identifikablea, ez? Frankoren garaiko eskoletan adibidez violentzia oso nabarmena zen. Eta hor aur batek identifikatzen du. Identifikazioa oso importantea da, ze identifikazioak emantzipatzen zaitu. Ja badakizu, ez zarela ongi sentitzen, norbait sartu dela zure esparru horretan, baina badakizu norden eta egin dezakezu zerbait berarekin. Hasteko aldegin edo. Baina orain, violentzia milaka kotxen artean bera egiten da, ze ez dugu aldatu funtsean aurrekin egin nahi duguna, eta da, bilakatu daitezela guk nahi dugun bezalakoak, violentzia dago hor, baina kamuflatuago dago. Orain motibatzen ditugu, kasi iristen gara, itxura eman nahi izatera berak aukeratu dura zerbait, baina guk eraman dugu. Baina hor zaila dute identifikatzeko. Orduan hor, hori pasatzen da gainera esparru gehienetan, garai batean diktadurak nabarmenak ziren eta agerikoak, orain diktadurak kamuflatuak daude. Pentsa, hemengo diktadura, hemengo bigarren frankismoak,
demokraziaren itxura hartzen du, eta jendeak gainera sinetsi egiten du. Kamuflaje hori iritsi da noski heziketara. Eta orain heziketan, orain irakasleak majuak gara, motibatzen ditugu, baina zergatik motibatu behar dut nik norbait, nik nahi dudan hori egin dezan. Ez? Inork pausatzen aldio galdera hori bere buruari. Nor naiz ni esateko aur batek zer ikasi behar duen. Zentzu horretan eta maila daude, jakina badira aurrentzako ekosistema hobeagoak edo txarragoak, helduentzat bezala, baina oro har, eredu direktiboa indarrean dagoen bitartean, eskaintzen ari garen aurrei ez da ona, ez da duina eta ez da etikoa.